Euskara eta Zumaia betitik egon dira lotuta. Nola iritsi da euskara guganaino? Nola lortu zuen frankismoan irautea? 4 hamarkada horietako gorabeherak ikusiko ditugu. Euskal kulturak pizkunde moduko bat bizi izan zuen 36ko gerraren aurretik, Bigarren Errepublikaren garaian, eta Zumaian ere nabaritu zen. Horren adibide dira batzokian egiten ziren antzeslan piloa. Gerra iritsi zenean, zumaiar asko bidali edo kanporatu egin zituzten, eta beste batzuek alde egin behar izan zuten, iparraldera edo erbestera. Tartean ziren kultur arloko kide batzuk ere. 1937an Eusko Jaurlaritzak Eresoinka taldea sortu zuen, eta han ibili ziren zumaiar batzuk kantuan eta dantzan 1939 bitartean. Besteak beste, Jose Etxabe eta Trueba Aizpak. Julene Azpeitia Donibane Loizunen egon zen bizitzen urte batzuetan. Balendine Albizu ere iparraldean egon zen hasieran, baina gero Venezuelara joan zen, eta han urte asko egin zituen. Urte ilunak izan ziren haiek eta handik aurrerakoak. Baina zumaiarrek asmatu zuten zirrikitu batzuk topatu eta pixkanaka haiek zabaltzen. Frankismoaren urteak bereziki gogorrak izan ziren euskaldunontzat, euskerarentzat, euskal kulturarentzat. Arauen eta zigorren bidez ahalegindu ziren euskera zapaltzen eta desagerrarazten, eta adibidez ezin zen erabili euskarazko izenik, ez? Norbaiti bere euskarazko izenagaitik deitu ezkero, zigorra edo izuna jartzen zioten. Egoera itogarria zen, eta euskera bea ere desprestigiatuta zegoen. Egoera nolakoa zen azaltzeko Rafael del Pilarrek anekdota bat kontatzen dugu Arrangoleta liburuan eta irakurri egingo dizuet. En clase no se permitía el uso del euskera. Nunca olvidaré las envenenadas palabras de un maestro suplente dirigiéndose a un compañero de clase más pequeño. Catecúmeno, vocaliza en cristiano o te parto los piños. Udaleko agintariek mertzedarioak jarri zituzten maristen ordez. Eskolan dena gaztelaniaz egiten zen, salbuespenik gabe. 2 eskola zean orduan, batetik herriko eskola zate zena, Arrangoleta aldien zen, eta bestia zen fraile batzuna, fraile mercedarioak. Eta horri bilen zen. Fraile etorri ziren gerra ondoren, baita frankistak ekarritako orde mazan hori. Colegio de Niñas María y José, jartzen zuen, Algoiko kalean, handikan sartze ginen. Eta ikasi, han ikasi ginen. Neskan eskola zen. Neskan eskola, mutilikan etzian. Maria eta Jose erderaz, bai. Monjak ere zian erdaldunak. Eskola herriko ez da hitz bat behar. Berdin itxikien ez Zumarragan ontzionik gane. Beti Francoen abenturak eta tomo de Alcázar de Toledo eta horiek. Erderaz, horretzen euskerik etzen. Blastaerrak jasotakoa, euskaraz hitzaiteatik. Debekautazioan. Ez, nik usten dut, nik nintzen 4 urtekin eskola, eta nik usten dut 6 urteak ikasi nun arterrez, ez nula hitz egin. Nik ez nun hitz egiten. Badirudi auzoetan ez zeukatela halako presiorik, eta hartadin eta oikian aukera izaten zuten eskolatik kanpo andereñoarekin euskaraz aritzeko. Nire denpo guztien maestra bat izan zen. Maestra hemengoa zen, Zumaikoa zen, Angelita Atinkunegi. Atian sartu eta barruan dantana erderaz. Atetikan kanpoa dan euskeraz, baita maestra beak ere. Zorionez, etxean eta kalean euskaraz egiten zen. Eremu pribatuan eutsi zioten euskarari. Hasi ginean erderaz hitz egiten etxean, aitak esan zegoen. Kalian Frankok agintzen du, baina etxean nik hemen euskera. Kalian txinua ere bai nahi badezue, baina hemen euskera. Nire etxean ezan erderaz hitz egiten. Horren beti euskaraz. Ikasi egin duenean, eleante asko. Etxea torrita, neskinak esaten. Aitak esan zian. Ikuste zuate hori? Bai. Atxortetxea sartzezean bakoitzia, hortik honea, erderaz ez dezu hitz egin behar.
Ez izan behin jaztu. Itxea jatze ginean, klaro, egun guztian erdeaz, eta gu bi aizpak alkarrekin, erdeaz, eta gure aita akordatzen naiz, euskaz ingo aldezu eta, batu den dugu, pelma. Baina, oain konturatzen zea, eskerrak. Eskerrak etxiai, bestela? Merituak gehiago, okide persekuzioa, porque ureuan persekuzioa guri erregalagin da eskuzabali ematen kolpiak eta ez ginen galdu alara euskara, geuria heldu gitua. Luis Tarrek antolatuta, antzerkia egiten zuten alondegiaren gaineko aretoan, eta tartean euskarazko lan batzuk ere bai. Jontxu Altzibar zen aktoretako bat, eta Luis Erkizia asketa lagunarekin ere ibili zen. Luis Tarrek kulturaldetik lan poleta egin zuen urte batzuetan, antzerkiak egitezian. Alonde jazate ginen, hor goiko pixuan, zehon teatro bat, eta anitezian, Luisetakoak. Frankon garaian, antzerkia izan behar ditzenean erderaz. Eta euskeraz itezi ginenan, lau erderaz da bat euskeraz, zer horrela. Kantuetan ere topatu zuen euskarak argi pixka bat. 1954an sortu zen Gabon korua. Hasieran gizonezkoek bakarrik osatzen zuten. Zumaian kalian da bela, txikiteuan batzuk, okurritu zitzaien. Izatik ez dugu Gabon eunian kantatzen, tabernan da txapela pasako jotoa. Eta dintzen, aurre urtea, ja, korua. Eta geho gizonezko bakarrik hasieran. Eta geho gizonezko hasienean pixkat bakantzen da hori, emakumeakin. Basarrik eta Uztapide bertsolariek Odi eta Frontoian abestu zuten, eta horren idatzizko froga bat ere badago. Basarrik 1959an sinatutako erreziboa. Euskerak eta euskal kulturak egoera gordina bizi zuten Zumaian, baina bazeuden argiune batzuk edo argitze batzuk nabaritzen hasi zian. Antzeslanak, kantuak, bertsoak eta barrez. Zeruko argi aldizkaria berrez ere martxan jarri zuten eta Naitasuna aldizkaria ere bai. Euskaltzaindiak sariketa batzuk antolatzen hasi zan, eta itxaropena inprimategiare lanean hasi zan zarautzen. Hor, kuliska sorta jarri zuen martxan euskarazko liburu batzukin, eta hor argitaratu zuen Julene Azpeitiak bere lan ezagunenetako bat, Amandriaren altzoan. Hala ere, orokorrian Zumaian giroa oraindik ere nahiko iluna zen. Udaletxean idatziz dena gaztelaniaz egiten zen. Gerra baino lehen euskaraz ere idazteko pauso batzuk emanak zituzten, baina haien arrastorik etzen geratu gerra ostean. Hala ere, harrerakoekin eta alkatearekin ahoz euskaraz aritzeko aukera bazuten herritarrek. Papeleo guztia da erderaz dana. Udaletxe punezko tramite egite euskeraz. Alkatiekin edo alkatien euskeraz. Nola eskaldua ezken euskeraz. Ez, horta normala guan. Eskoletan aldaketa handirik etzen sumatzen. Euskararen aurkako jarrera zeukaten irakasleek eta euskara erabiltzen zuena zigortu egiten zuten. Horrek, erdara sukalderaino sartzea ekarri zuen, eta belaunaldi baten galera ere bai. Neskek joera handiagoa zuten gaztelaniaz egiteko. Karo, guken eskartzean, erderaz hitz egiten du. Karo, kolegioan erderaz hitz egiten du. Danok erderaz hitz egiten du. Mojak, errekero ondoren, informazioa jasotzen zuen. Zendoia hablado en vascuence en el patio. Papel handio batzuk eman zizkanda, 200 veces. No hablaré más en vascuence en el patio. Hemen euskera galduan, guetikan 10-15 urte berandu jaio zianak. 50 jaio zen jendiak, oie, mutilak hor da zutsuan dana erdeaz. Girua, bak izaten, girua, eta regulatzean da erdeaz, erdeaz. Eta baita ere goz naiz eta euskaldunak izan arren, baita ere hitziten duen erderaz, baita ere asko kalean ere. Iten genuen euskeraz,
eta erderaz, kalian. Baina joera, erderako ere bakendukan joera, joera bakendukan. Zazoiatako jendiak kalian ere geure harremanak asko erderaz irte gino zen. Eta hori betirako ikutua lagadio, betirako lagadio ikutua. Luistarren zentroan, Erribera kalean, antzerki antolatzen zuten, gehien bat gaztelaniaz. Manu Garate eta Luis Maria Izpurua euskaraz aritzen ziren, adibidez, Toribio Altzagaren obrak taularatzen, eta Iñaki Beobide ere bai. Gerra ondoronen, 40. hamarkadan, erderazko antzerkiak, 50. hamarkadak euskeraz, noiz hemen euskeraz batzuek. Oargi taldeak Luistarren elkartearen barruan jarduera asko antolatu zituen hamarkada horretan. Kulturrirteerak, mendi ibilaldiak, dantza saioak. Horrek zeinenan beste sekzio bat oargi zenazuna, Organización Atlético Recreativa de Gipuzkoa, eta oargin barruan eititunan eskursio kulturalak. Eskursio bat noa, baina zerbait helburu kulturalakin, ez da? Kultura eta mendizaletasuna gehien bate bultzatze zuena, baina baita ere kirola. Eta gero hortikan sortu zen mendiko taldia, eta orduan, ezke kotxiek eroso gutxi zian, orduan, bueltan, zautzen ditu bueltako herriak eta bueltako mendiak. Enda mendiko gurutze entzanean, han ibilien zen. Aitzatak azte burutan jai egun zen, larun batetan jote zen, kuadrila, gurutze jartzea, lan egin behar zen. Hori 1955an gutxi gara bera eraiki zela gurutze hura. Oargi elkarteak emakumeentzako ere ateak zabaldu zituen. Aparteko zuzendaritza bat izan zuten, eta agirietan euskera, gai edo zail moduan agertzen da lehendabiziko aldiz 1958an. Garai hartan tabernetan eta txikiteoan kantuan egitea ohikoa zen. Aitorren hizkuntz zaharra oso maitea zuen kuadrilla batek adibidez. Etxeetan ere kantatzen zuten batzuek, eta gabonak eta Santa Ageda bezpera ere aprobetxatzen zituzten. Kantatu asko egite ginen. Gautzori taberna bat hor jarren dauna, ez da? Eta horrega, jute ituan, kantatzea, igandetan. Igandetan itxian zera paskaldu, eta paskalduta segituan ara, gabi hartzea. Eta erretik urruti nola zion, Baspan ere, bengo jarlistak eta euskara zaitxu kantatzen hauek eta igual, eta orduan ara jute ituan, eta igual 6 ordu jaraia kantari. 6 ordu kantari ordia, Izugarri kantari hona zen, abeslari hona zen gure aia. Eta lehioak irekitzen gendun da, azte zen aia. Haiki, euskotarra, argiara, zabala, horrekin azte ginen. Eta aberri egunean da, azte ginean kantari, esate zioen beti amak. Jose Kutx, kontuz, esaten nahi genakin da kantatzen. Isire kantzaitez, esatezen. Ezin balin bada gure herrian ere, nahi deun bezala kantatu. Hoize, kantatuko deula. Venga, omia. Iñasi Etxabe oikiarra bertsopaperak idazten hasia zen eta ezaguna da basarriren sorta bati nola erantzun zion 1955ean, ura emakumeen aurka aritu eta gero. Hemen dijoa kizu orain neskatx baten erantzuna. Horrez gain, 500 pesetako saria ere irabazi zuen Iñasik, Arantzazuko Ama Birjinaren irudia oikian egon zenekoa bertsoz kontatzeagatik. Bapatean ere aritu zen tarteka, Donostiako Trinitate plazan, adibidez, urte batzuk geroago. Jendeak bazuen grina euskarari lotutako kontuak ikasteko, eta horren froga da, Arantxa Izpuruak nola parte hartu zuen Txillardegiren ikastaro batean Donostian. Dago joian diputazioa. Diputazioa, eta euskara ematen zegoen, Txillardegik, hemen dauzkat, bere apunteak. Hirurogeiko hamarkadan, borroka politikoaren eraginez euskara berpizteko mugimendua indar handia hartzen joan zen. Talde eta elkarte ugari sortu zian, gazteak mugitzen hasi zian, guraso batzuk ere bai, eta horrek ekarri zituen emaitza batzuk. Emaitza horietatik bereziki azpimarratuko nuke ikastolaren sorrera, hezkuntzaren arloan iraultza ekarri zuelako.
euskara bizi berritzeko inoiz izan den mugimenduik handiena izan zen. Urte gogorrak, politikoki ere. Kontzientzia euskalduna sortzen juntzan. Herri baziola zapalduta. Eske, gu ala hasi ginen. Herri zapaldu batean hasi ginen gu. Eta klase burruka, langileen alde jokatu, Euskal Herria askatu, sozialismoa eta iraultza. Eta gaina zan mundu guztian zebilen aizea zan orduan, Parisko 68 eta Vietnamgo gerra, eta bestea, eta Euskal Herrian ere, era guztietakoa, berso txapelketak indartu zian, Jose Miguel Barandiaran etorri zan, Koldo Mitxelen ere bai, Euskara Batua sortu zan, ikastola sortu zian, iraultza, zurrunbiloa. Elizan ere bai, Vatikano bigarrena, konzilioak, arkere arnaz eman zigun izugarria, herrien askatasuna eta autodeterminazio eskubidek eta. Elizak, beste ondo ikustezun euskal kultura sustatzea eta. Elizaren pisua indarrarea handia zen, gauza batzuetako ona zen. Bere babesian egitezian gauza batzuk, baina bestaldetik orduko Eliza eta orduko elezkizunak eta orduko sermoiak eta danak, zian jentia bildurtu eta menpian ekuitzeko urtea zian adek. Zumaia hazten ari zen etengabe, auzo berriak sortu ziren. Batez ere Espainia aldetik zetozen biztanle berriek etxeak behar zituztelako. Hasi zinen berro eta hamabostian, hirurogeian kanpotara tortzen. Hori zuen zian. Ez diniz, batek kulpak, horiei, bagaraian, ez. Baina, horiek asko. Behiek, ez batek hasi. Behiek, baina ondorengoak ez zian. Oargitaldearen agirietan euskarari buruzko erreferentzia argiagoak agertzen dira urte hauetan. Euskarako klaseak antolatu zituzten, oinatibia metodoarekin irrati bidez. Aurrentzat Xabiertxo eta beste liburu batzuk banatu. Txomin Agirreren testuak eta zeruko argia landu euskarako ikastaro trinkoetan. Dirua bildu Santa Ageda bezperan eta gabonetan, eta euskal jaiak antolatu ere bai. Horiekin batera, euskarazko antzeslanei ere leku berezia egin zieten. Esate baterako, laratzean sua eta etxerako nor lanen emanaldiak antolatu zituzten oargiren bitartez. Zimetazioen goian zion lokal handi bat, eta lagun kuadrilla batek montatu zilean antzoki bat, eta antzerki obra bat egin duan, laratzean sua, eta hain xuxen izolatzen nahola. Eta izolatzen permisua okienean, eta 5 egunegua, eta nola zuzendaria laguna nun, eginen arei lagundu zuzentzen. Eta arrakasta handia hori zen. Teatro, antzerki bat egin behar gendula, euskeraz, ua bai. Ua ja militantziaz izan duzen beti erderaz daula eta euskeraz egin behar genduela antzerkia. Izena zen ertzaina etxean. Da akordatzen naiz, aktoriak esatea gehitxo da, baina ginala, Nati Lopetegi Santillo bat, nolabait protagonistena egiten zen Itziar Zenosiani Izagirre eta neu. Eta zuzendaria Benlitxo. Eta ez dakit zeatikan ez zen estrenatu, ez dakit etorri zen debekoa etorri zarako, ez dakit. Frankistak esateatik antzerkien kontra zeudela, euskarazko antzerkien kontra, eite zinenan, behartu telon de acero bat eotia, altzairuzko teloi bat, antzokia eta jendien tartian, sua eonezkeo, geisten dana, hori zeiniko ikusten bai, norkez. Eta hori lege hori izatzen, telon de acero baldao, tenéis telon de acero? No, baldin badao, no hay autorización. Lehenago oargin ere ibilia zen Iñaki Beobide, eta antzerkiaren alorrean oroar lan handia egin zuen. Amostia bi antzerkia, trepatzia. Pistono gane, kintzaile Iñaki Beobide. Iñaki Beobide Donostira jonuna bizitzea, antzerkixea hemen ite zinen Zumaian. Eta horara juntzanean, jarrai antzerki taldea martxan, jarri zen ark.
eta jarraian antzerki talde ark zeitezun hartu obrak Euskal Herriko arazuekin zer ikusia zeukaten obrego alemanak edo inglesako, eta euskeratu eta gura eman. Eta horren jendeak hartze zinean, hemengo kontua bezala, arrakasta baina honela berdia. Antzerkikoaz gain, kulturaren beste alor batzuetan ere lan handia egin zuen Beobidek. Asterix euskarara ekarri zuen. Eta Herri Gogoa disketxea ere sortu zuen euskal kantari berrien lanak plazaratzeko. Gazte gera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra. Hain zuzen, Ez Dokamairu taldea Zumaiara etorri zen 1967ko abenduan. Eta garai hartantxe euskarazko kanten ikastaroa antolatu zuten gazteek apaizetxean. Horrez gain, ohargik antolatutako mendiirteerek balio zuten beste gauza batzuetarako ere, adibidez, giro politikoa bultzatzeko. Amigo, abertzaletasuna gehiena mendiria sortu guen, nik usten. Gure irtenbidea azken esan mendia. Nola baiteko irtenbidea guretzako ura izan zen. Claro? Eta juntatzen zinean zeure moko, o zeure pentsakizunako moko jendiekin. Mendien bitarteza asko sortu guen euskara girua, euskara eta aberria eta hortian sortzen zirkoen. Nola egin zian, mendien bilerak eta halako egunia, halako lekuta. Eta herri da eta digara, hola ebizitzua. Ordo ez, hoi aukera, dan ara ebizitzua da, gara, dana txapela gula, gudaria guba jarri da nik bebatzea agazkoa txapela gula jarri da, eta bilera gara eta zera eta... Eta bilera horietan zeitutzen duten... Zer, kantatu eta gora euskadi eta zata guztua. Jantzierak, por ejemplo, kaiku eta esan busoia jarri, mendira jun, busoia jarri bezetan, hori guan, hortikan, erantzun politiko bat hortikan hasita zioan, ja hasita zioan hortikan. Askatasuna, pakia, abertzaletasuna. Albenengo ikurriña ikusi nunean, urbian, nola gertzen. Dana, emozio batekin ikurriña behira, hori de motibatuko dizu, jolin. Dio, eskat, 75 eta ikurriñekin da mendilean da. Elizaren inguruko Padres de Familia elkarteak Aitamari zinema berria jarri zuen abian 1975ean. Eta horrek espazio berri bat zabaldu zuen kulturarentzat. Aitamariren heriotzaren mendeurrena ospatu zuten 1976an, eta alkateak diskurtsoa euskaraz egin zuen. Santelmoetan beste ekitaldi berezi bat antolatu nahi izan zuen oharkik, baina bertan behera gelditu zen baimen kontuak tarteko. Besteak beste, Azpilaga eta Lopategi bertsolariak etortzekoak ziren Aitamari aretora, eta Julen Lekuona eta Lourdes Iriondo abeslariak ere bai. Ikastola sortzeak aldaketa izugarria ekarri zuen Zumaiara garai hartan, eta hasieran 2 lagun mugitu ziren bereziki, Manolo Aizpurua eta Andoni Ormazuri. 1976an hasi zen martxan, zentro parrokialean, Luistarretan, 25 aurrekin eta eguzkine zenosiain irakasle zela. Konsientzia bat sortzen hasi zen, eta euskeraz behartzula izan ikasketak eta zean da bar. Zumaian ikastola imertzala eta bilerak eta gurasoak bilera egiten da, zean ibili ginean da. Beste herritale bai, guin olino bate bat, zautzen eguin urtuetan anasitxuen da, jolo, anasitxu eta gehiago zeiga beba, Zumaian indeko ba. Manolo Aizpuru eta Andoni Ormazuri eta oiek zian juntakuak, beste gurasoekin, ikastola haiek sortu zuen. Haien bidez, gero, irakasle bezalani. Gero sartu zen Santilloko Nati Lopetegi, eta gero itziar zenosiaine bai, 3. dereñura izan zen, eta eleizen babesian, zedebekauta zion euskera orduan. Eta orduan lokala utzi zuten, eta hor moldatu zian lehenbiziko urtiak ikastolarenak. Luistarretako gela bat prestatu zuten da Luistarretan. Gero apaizetxe azpian. Ikastolen hasiera izan zen uraz, eskola txiki ura. Gero ikastola zango zana, hasieran izan zen 6 urte arte.
Txikien txakotazea lurrian eserita eta Donostian Karmelen ikastolan ere ala izaten zen. Horrela txikiak bintzakelan lurrian, eta marrazkia batez ere marrazkiak egiten zian asko, eta kantatu, eta horako zeak txikiakin. Oso garrantzitsua izan zen herriko beste 3 andereinok egin zutena, haien tituluak erabiltzeko baimena ematea ikastolari. Horrez gain, era askotako jarduerak antolatu zituzten urte haietan dirua biltzeko. Hasi bitxuan, baina hoxen titulu gabe eta zea. Eta gero polik hasi bitxuan konsegitzen, titulu jendia. Talde bat egon zen, mendizale taldiak ez egite, oargikoa osertzian. Eta urte batean ateazien Santa Eskian, ateatzen zen dirua ikastolai laguntzeko. Eta ikastola hasi zanean, orduan hasi ginean gurasuak, Santa Bezpegan. Ite ginen saldu jaboia. Ormasurik konsegitu zion jaboiak, kooperatibako jaboiak hartu, eta ura saltze ginen. Eta lehen dirua ikastolentzako gutu ban. Bien bitartean, Elbira Zipitria Zumaiarra Donostian buru belarri aritu zen, ikasleekin aurrena eta ondoren irakasleak trebatzen ere bai. Karmele Esnalek eta beste andereño talde batek eman zion jarraipena lan ari. Donostian zegoen andereñoen residentzia, eta han ginen 40 bat andereño, bildu ginenan. Karmel Esnal zan, zea, profesoria bintzat, abarek zaukan ikastola beak, bezortako ikastola, eta ara praktikak eta ikastea. Andereño guztien andereño izan den Donostiko Elbira Zipitriak sortuzun eskola berriaren jarraipena nahi gendun guk, pedagogi berriakin da. Zumaiako ikastolan zen lanean hastekoa Marian Zendoia, baina oikian guraso talde bat asko mugitu zen eta hantxe hasi zen. Bueno, oikira etorko altzinak urte beteako, Zumaian hasi beharrian oikien hasi, dana listoako baina andereño falta, ordo andereño iketzeon. Be eskuekin intzuen, dana intzuen behaiek. Portatu zian, herri guztia, oiki guztia, zarda gazte, danak bat intzuen eta danak ikastolaitea. Gota zazpiume, etxkola politi hortan, hor hasiera eman zitzaiola, 1908an, eta ez dakizu, herri hura aldatu intzan. Meseta zatezu herri guztia juntatzen zela, mesa hortan hartzen dituen bertzotan. Kantatzen zuen, eta bueno, guazan, herri guztia emozionatu dute zen. Ikastolan, antzerkia egiten genuen, jaian, antzerkia, eta herri guztia etortzen zen, gure antzerkia ikustea. Zumaian ikastolaren sorleku izan zen Luistarren lokala, baina beste gauza askotarako bilgune ere bai. Luistarren zentro bat zen, nola baita leizen anparuan. Eta Juanito Donrosoro apaiz zala, torri berria zen, Zumaira, eta ura Eliza jarrizun Luistarretako juntan begirale o aholkulari moduan, ez? Zen eman zieten gazteen ardura, mutili gazteen ardura. Herribera kalean, lehen zidula den da zan, horretan txe, pixka eta hortxe, hor zan. Bilarra, futbolina eta pinponakin, eta gero maiakin, maietan 15-16 urtekoak ormezortzio zarragok, maietan entzinen jokuan, porroiakin, ardo porroiakin eta jokuan egiten zinenan, gu gazteago bilarrian edo futbolin ebiltza egitunan. Juanito Dorronsoro tartean zela, herri gaztedi izeneko taldeak 1978tik aurrera hainbat ekintza antolatu zituen. Movimento bat hasita zeon, gaztiak biltzen da zita zauen, hor Luistarrak diala, eta ohar gizala, eta talde hoitan da jende hasi izan ja pixkat biltzen da kontzientzia hartzen. Luistarretan dana zan deporte, atletismo eta bar. Gero fase hortan, ohargiko fasean, hasten da politikaren inguruan. Herri gaztedik, nik uste seguru nago, bultzatzailea o sortzailea edo zea izan duzala Juanito Dorronsoro. Juanito Dorronsoro gabe ezan herri gaztegi sortuko. Baina hori ez du batek egiten, ez da ere giroa da, mundu mailan, hemen, bestean, giroak bultzatzen zaitu, nik nintzen unu bat gilo, ontartean zebilena, apaiza, eta da egoikoa, baina hor gebitzan, danok alkarren gandikan
jasotzen. Saiatze ginean marxismoa eta kristautasuna lotzen. Gure gara, baina hori izan apostuetako bat eta bar. Elizan inguruan ere zaldiak zeuden, jik eta jok eta hor sozial mailan da. Claro, hori gazteidi ez da kasualidadea, baizik ja jok bazeon, jok ja movimentu ja bazeukan. Juventud Obrera Katolika, espainola. Ordu arte, lehen gondabiltzen ginean JARC, osea, Juventud Acción Católica Rural, Espaini mailan. Eta gero guk hausi egin duen. Madrida joan ginen batean, Espainiekin guk oso diferente egea, eta guk aparte egin behar dugu. Eta egin behar dugu, euskeraz, Euskal Herri begira, eta Euskal Herri sortu zen. Batez ere Gipuzkoan. Biltze ginean, astero, bilera egiten gintuen, dana euskeraz egiten duen, liberatuak eta dana euskalduna zian. Dana euskeraz. Osea, kesuan erderaz zerra ez. Objetiboa, bazan, normalian, giza eskubidearen defentsa, euskeraren etorkizunei begira defentsa, abertzaletasuna, baina sozialik aldetikan oso bultza ondilekin. Herriko gazteri guztia, Zumaian, herri gazteri moitzuz. Hori hola da. Zan ezer antolatzen, herri gazteri gabe, ez? Zezan, momento berezia. Dana zeon egiteko, dana egin behartzan. Eta orduan, dana apuntatze ginen. Gaztiak indarra handia zuen, porque gogoa sakan gauzak aldatzeko eta egiteko. Luistarren bitartez, Alkar Hizketa izeneko aldizkaria ere ateratzen zuten garai hartan. Juanito Dorronzorok proposatuta, erabaki gendun boletin bat ateratzea. Eta orduan, euskeraz idatzi zutenak izan duzian Juanito Dorronzoro bea, Aristegi, Pelio Etxabe eta Belintxo Linazasoro. Eta esan beharra daukat, orduan, eskolan da dana erderaz ite gendun, eta dana ikasi irakurtzen hori dana erderaz. Eta orduan, euskeraz idatzteko gaizianak oso gutxi ziala. 1978an, gazteek omenaldi berezia antolatu zioten Julio Beobideri. Julio Beobide eskultoreak ez zu nahi omenaldi ofizialiken. Orduan frankismoa zan, eta alkatiak eta diputatuak behatze aukeratua zian, ez zean botazio aukeratutakoak, eta harek ez zula nahi olako omenaldirik eta nahiago zula jendiak, gaztiak indagua. Orduan gu Uriztarretan da gaztiak eta orduan da guri tokatu zitzaigun, batez ere omenaldia antolatzea eta bar. Eta bakit herrimeza antolatu zala, dantzariak eta bersolariak eta txistulariak eta izan duziala, eta batzuntzako hori izan sakrilegioa, ez? Osea, eliza sakratuan olako gauza mundanuak ez dakit zer sartzea. Egun horretan, herrimezate izan egun horretan, ez dakit Santelmo aldian honun baiten, ikurrina azaldu zen zintzelik, norbaite jarria. Orduan, larruti patze zen, ikurrina jartzia, Dantza kontuei dagokienez, oargik antolatutako taldeak izatetik elkarte propio bat izatera pasatu ziren. Beti gazte taldea sortu zuten 1976an. Dantza taldeak eta zizean movimento euskaldunak eta zizeanean da zautze herri handia zan, zautzen ja taldea zizean. Eta gero menditikan da ere jendia, haiekin trato gehiago eta zean, horrela, nire gizona eta zantziren, talde bat sortuko zuen Zumaian, toke behaiek zaruten bazeken, eta alaz izan. Eta jute ginen parrokiko zea batea, lokal txiki bat zekan antxe zemita joan, eta zarauztikan entortzezian, aztigan behin, haiek guri erakusten, gauza gehiago, porque gu fandango tarinarina eta bai, baina geho makil dantza eta espata dantza eta zinta dantza eta horiek zarauztarrak erakusteta guri. Guk aurren ekasti gendu Maripilar, Beobidekin, eta gero jute ginen Maripilar dani besti erakustea. Eta Santelmo batutako pepatu ginen. Baina han ere sortu zen eskamila. Ikurri dantza eskatu zegiu bandera nazionalakin. Eta guk ez gendu lehenko. Guk gendu taldien izena.
beti gazte Zumaiakin. Etxun guztien. Eta horrean erabak izan, Elizak, Elizak zein darzun. Eta zenba lan nintzun, porque jende jaztu ite zaio, baina hori izan behar da. Elizak garaia ez da zenba lan nintzun. Euskeran alde, eta herrien alde. Eta zantxun bitu. Eliza taia, Elizena da. Orduan, han, ezin ezartu. Han ningen du. Antxen ningen du dantza. Zeruko Argia aldizkariak euskarazko artikuluak argitaratu zituen Zumaiari buruz, bereziki San Pedroen atarian. Haiekin batera, denda, jatetxe eta lantegien euskarazko iragarkiak ere bai. Bertsolaritza kontuetan, Jesus Basakarte 1963an eta 1965an gazteen txapelketa batzuetan ibili zen. 1970an, Oharkik Aitamari Zineman antolatu zuen eskualdeko bertso txapelketan ere aritu zen Jesus, eta beste zumaiar batek irabazi zuen, Urtiaberri baserriko Inazio Jauregik. Neri altzira zuten txapelau eman nahi, bioz barrendik mila esker da nahi. 70ko hamarkadan giro politikoak eraginda, aurretik hasiteko proiektu askok indarra handiagoa hartu zuten, eta bereziki ikastolak eta kulturrek ekitaldiek. Eta horrekin bate azpimarratu beharra dago immigrazioa. Nolako gorakada izan zen Zumaian biztanlerian. 1940koarekin konparatuta bikoiztu egin zen. Horren eraginez, euskara gutxiago entzuten zen kalean, gaztelania gehiago, eta bereziki auzo batzuetan. Hala ere, kanpotik etorritako guraso batzuek argi zeukaten seme-alabak euskaldunak nahi zituztela. Ikastola sendotzen ari zen, gero eta ikasle gehiago zeuzkan, eta zailtasun batzuk ere sortu zitzaizkion tartean. Esate baterako, lokal edo eraikin handiago bat bereganatzeko lanak. Ikastola zabaltzena izan bezala asko zabaldu zen urte gutxitan. Biak gendua lokal bat, hasi utxuan han, zeian, eskola zeian, zeituen bien ginen, lokala, eta orduan, iblik lokala eskatzen da bila eta zaila bat etikan, dibi beste etikan, zein emozio kuri bat. Itxi hori, txalete hori utza zola, eta orduan Ricardo bi anai atxi hartuko zuela, eta tratu eginen. Beko garajia erdi bat itxigintzat, eta beste erdia ikastolentzat. Eta jo terrenu etxetikan berego dena ikastolentzat. Gure dago ikastola poli bat egin gaur da zer, baina seituan hori patzeako ja umiak hori esan esuan betzako. Esuan zaitzean konduzio betetzen horrek umiak ukitzeko eta hori azkeitzuan aitan darien zulodanetan ikastolak eta zer gutxi egin. Bueno, apaizetxean, pila bat, arrangoletan, nahaztuta bestiakin. Eta gero poligonoa. Aitanbarin jarri zuten, prepatu zuten zinien gainean lokalak, eta hor, 6 urtekoak, segida, hor hasi izan. Euskal Herrian sortu zen ikastola pila bat. Legeztatu gabe zeon ikastola, gero tituluak ere falta genitun, tituluak ez genitun, magisterio falta genitun. Eta orduan organizatu zituen uneden guretzako titulua lortzeko ikastaldiak. Eta orduan ostiraldian jute ginen, eta larun batan bueltatu. 1972an krisi gogor bat bizitzea ere egokitu zitzaion ikastolari. Ni ben posik aneon ikastola hasi zalako herrian. Baina gero zabaldu zen, zeola ikastolen barruan, gauza ilun batzuek ikuste ziala, andereinoak oso zeak ziala, libriak ziala. Nunbait zabaldu zen gu erregioen kontra edo hartetu gendula edo, ateuak inala, edo ez dakit, olako zea zen. Hor burruka desenti izan zen. Bazian,
konservadore aldetikan egoten dira pertsonak eta haixek ere erakusbideak, formak ez zituela ondo ikusten, da autoura eta bestio zabala izan bertzala eta umia irakutsi eziketa inbertzakoela bai seso eta bai gauza guztien artean da. Orduan, bastante izan zen, zaila. Zotu zanean jalego edo erdiak etxuan eta konformazio ulu zabena batzuk gurasotu zatea zituen, umie txule erdiaz ikasiko eta pasartara eta bina horreztu umie erdiaz ikasiko eta bazparetaz. Ikastola asko morritzu zen, jende asko umia atea zituen, da propaganda txarra intzan, baina orduan ere gurasoak batzuk gehatu zianak ausardia handiko gurasoak izan ziren. Txapeldun batzuk izan dira sumaiko amak eta aiteak. Haiek basak egin zen nahi zuen, umientzeko euskalduna nahi zuen. Hori bizitza guztian borrokatu du eta lortu zuen ausartak izan zialako. Kanpotik etorritakoen umeak ere hartzen zituen ikastolak eta beste ikastetxeetan euskarari toki gehiago egiten hasi ziren. Gero eta ume erdaldun gehiago azaldu zian, eta gehienak, ez esaten danak, baina gehienak zian filosofiarrekin zetoztenak. Zumaian bizi behar du gure umiak eta orduan Zumaiarrak esan behar du umiak eta orduan lehenbiziko gozain behar duna euskaraz ikasi. Konbentzioa etortzen zen gurasoen umiak ikasi ite zuen. Ipuinak erosten zuen dana euskeraz, festival dana eta juten zen nuntzion euskerako, ara juten zian gurasoiek umiakin, eta umiak euskeratu zian oso ondo. Baina baita ere egila da ikastola sortu ezkeoz, eskola danetan ere lortu da D ereduan sartzea. Eskerak ikastolai eta ikastola hasi zalako, hasitxo beste eskolake, kolegio eta euskeraz. Etorri zitzaidan abisua, Arrangoletan euskara eman behar zala. Eta orduan eman behar zen Manu Oñatibiaren metodoa, irratiaren bidez. Manu Oñatibiaren irratsaioa, euskara irratiaren bidez, da ez zen. Goazen danok batera, euskara ikastera. Eta zeukan, esaldiak, adibidez, esate bateako. Hau maila da, hori aulkia da, hori lehioa da, hura atea da. Baina zekan bere abestia eta bere ziko motuzidadia. Hau maila da, hori aulkia da, hori lehioa da, hura atea da. 1996an, mercedarioak aldin imertzen. Eta orduan guraso gaiek hartu zuten eskola. San Pedro eskola jarraitu zuen, Kolegio San Pedro izatez jarraitu zuen, baina gurasoen esko. Orduan haiek erabaki zuen baita ere euskararen eman behar zala. Eta esan nien, bueno, hasiko naiz. Nire artean, herrian sartu ez, hasiko naiz, eta zer dakan eskuetan emateko. Ez du librurik zer ez gendukan, ezer ere ez. Eta orduan, Oñatibiaren arekin, hasi nintzen, pixkat, horiekinko jolazten. Ikastola zehonekian, alde batetik, eta ikastola guztia bezala eta batez ere eskola txikitakoak, herri txikitakoak, problema ekonomiko handiekin daula. Eta gero zion, eskola publikoa oso ikasle gutxikin, baina bere eraikina eta bere horrekin. Eta, batu intzian. Hobeto esan da, ikastolako umiak eskola publikara pasazian. Baina ja etzan maestra erdalduna, ja juntzan feli eta zan, pixkat horrela. Ikastolen jarraipena bestiekin nahaztuta, baina maestra euskalduna zan, eta orduan indue euskeraz ikasketak zean. Oikien. Euskara batua sortua zen 1978an, baina hasierako urteak ez zituen errazak izan. Batez ere, H-arekin izan zen borroka. Euskara batua gero zatu zen, sortu bere arauak eta sarri zian. Borroka ikaragarria. Bazeben zenbait guraso ez zutena nahi. Haiek gipuzkeraz nahi zuen. Beste batzuek, nahi zuen, ofizialki jarri behar balin bazan hau, hori erakustia. Beste batzuek ez zaien inporta. Borroka nirea zan. Ikusten gendu, momentu hartean ikusten gendu inposaketa bat bezala, batua hartu beharra. Orduan, hor borroka bat zeon. Baina, gero, zen behar zan, aukeratu behar zan bat, eta nik esan dugu, ofizialki egin behar balin bada, batu hartuko dugu eta kito. Euskara batuarekin H-a etorri zan, eta H-ak sortu zituen, Jesu Kriston polemika. Baina bazeu famili bat onartu ez zuena.
Eta gurasoak etorri zitzezkidan, ez zuela atxiak idatziko, haiek. Eta nik esan jo, nire obligazioa zala, atxiakin erakustia, behaien ardura zala, nahi espazioen atxiakan idatzi, nik onartuko nuela, atxiakan gabe idaztia, baina ikasi zezatela behaiek ere, atxian non zikoazen. Loiola irratian lan handia egin zuten euskara bultzatzeko, eta irrati orokorretan ere hasi ziren euskarari tartetxo batzuk ematen. Irratian? Irratian bai, kadena zerren, ez? Kadena zer, bai, 15 urte nitian. 30 gaula galdunetikan, botazinetikan dago, Espainiatikan, zertu eta 85 arte. Zumeko kronik egiten. Bai, aztien irutan. Eta jaietan, euskeraz, gure bidetan, Jose Ramon Beloki, jo diputatu esan zen, Madrilen da, harrekin, euskeraz ziten, gure bidetan jaian, betzteatik amarterrita. Euskarazko liburu batzuk argitaratu zituzten Zumaiar batzuek. 72an Balendine Albizuk Nere Olerki Txorta izenekoa. Eta 74an Julene Azpeitiak Zuentzat ipuin bilduma. Franco hil baino lehen ere, kultura amabostaldiak eta bestelakoak ere antolatu ziren hamarkada hasieran. Adibidez, Santelmoetan berbenak, egan edo akelarrerekin. Ikastolaren alde dirua biltzeko jaialdi bereziak ere antolatu ziren. Oso konbentziuta genden, zein behar gendun. Nundik jo nahi gendun. Eta nolako eskola nahi gendun, da hori dana iteko, inbiarra zeola, konstiente ginen, orduan lan aiten gendun, lan aiten gendun. Santelmoetan jarri tabernak, diro pixkatateatzeko, handeren joketzuen kobratzen, eta gaski ontzien, urte batzuetan oso gaski ontzien. Orduan, lagundu biharro blaimazen junite ginen laguntzea. Guri soldata patzeko askotan tomola jarri behar diru eteatzeko. Lokal bat, gratis batek ematen balimazun, lokal hori aprobetxatu eta taberna montatu eta diru etea, guri soldatak eta patu alizateko. Voluntario bezala dut kuotak ere bai, eta gero festetako taberna jartzen zanean voluntarioak, taberna noteko. Gero hartu zuen Larraulen ere bai basarri bat ikastolak, eta arare jute ginen. Aurrak jute zian, nien egun batzuen pasatzea, gurasua jute ginen sukaldien itea, eta hango garbitasun pixka batzuek itea, eta horrela, bai, iturriak ondo jarri behar zituela, eta aurra, eta zuluak itxi behar zituela, arratoiak ezertentzeko, eta... Gurasoak intzuen zuar eskolana, berritu zuen, ura pintatu zuen, eta jarri zuen desente, sukaldiak eta martxan jarri, eta umiekin jun alizateko. Eta hori dena, guraso taldiak intzuen, Zumaien kategori bat izan da. Suerte bat oki deu. Franco hil eta gero, argitsuago ageri zen euskal kultura. Gauzak egin ahal izateko trabak gutxitu ziren. Tarteka liburu azokak antolatzen ziren. Santelmoetan bertsoak urtero, bestelako saioak ere bai, eta langileentzat gau eskolak antolatzen ziren apaizetxean. Ibili nintzen Zumaian, gabez eskola ematen, euskara erakusten, apaizetxean ikastola lokalien, iluntzien zortzietan, lan nahi duzun jendiei euskara erakusten. Etxabeko hartonian ekartze zituen bertsolaiak eta itezian, ez da egin, besteo barzkaiziako kafe bertsoak izatezian. Baina jaiatzaldian, ni goratzen hasi, jute ginela bintzat, kafi hartu ez da bertsoak itzea, eta Lanskau txiki eta holako bertsolaiak ekarri izan zituen, ez da gizemat urtetan izango zen, baina bai. Eta Zumaian, bai, jende pila bat juntatzen zen. Mendizaletasunak ere indartsu jarraitzen zuen, eta oargi kasitako lana indamendik jarraitu zuen 1973tik aurrera. Ez gendu nahi, Elizan, ze hori babesikan. Elizan babesian zeon, da orduan, ingendun berri bat egin. 73an sortu zen, eta gero ni pentsatzen dut oargi juntzala pixkana gu indartzen, eta ibilaldi batzu badabe, haiek iten zituenak, ondikan iten dianak. Buelta Zumaia adibidez, horrek damazki urte pilo bat, eta haiek iten zuen demeziko, eta ogain guk iten ditugu. Eta umeak emate gendu zen guk,
Ba, 100 piko. Eta etzan oen bezala, gurasoekin etortzen ziala. Orduan guraso egite zuen, eba umiak. Eta eraman, egin goiz pasaerra eta ekarri goitxea. Eta dabiltza, orduan hasi zian umiak, gurasuak, dia oain, eta dabiltza gurasoiek eta behen umiekin. Udalean ere aurrera pauso handiak eman zituzten hamarkada bukatu baino lehenago. 1979an kontratatu zuen itzultzailea, Belen Golmaio, eta aktak elebietan jasotzen hasi ziren, eskubian euskaraz. Euskal Herri mailan ere ekimen handia jarri ziren abian. Kilometroak jaia 1977tik aurrera. Egin eta deia egunkari elebidunak, eta hamarkada amaieran bai euskarari kanpaina antolatu zuten. 1980tik aurrera argigune handiagoak zabaldu zitzaizkion euskarari. Gau eskolek pilatutako eskarmentuari esker AEK eratu zuten, eta berehala etorri ziren legeak eta administrazioak bultzatutako ekimenak ere. Esaterako 1982an euskararen legea onartu zuten, eta ETB sortu. Tartean zen hor ere Iñaki Beobide Zumaiarra. Herri mailan berriz, 82an bertan sortu zen Zumaiako bertso eskola. Gaur egungo ate eta leiho argitsu hauek ezin izango lirateke ireki, ordea, frankismo garai ilun horretan, askotan eskutuan eta nekaezin, jende asko lan eta lan aritu izan ez balitz. Horregatik, urtez urte euskararentzat xirrikituak zabaltzen ibili zareten euskaltzale guztioi, eskerrik asko.